Goizeko 6 dira eta Guara mendilerroko sakan zailenetako baterako bidean goaz. Heltzeko 2 ordu baino gehiago ibili behar da. Rodellar herritik, Maskun ibaira jaitsi gara, Andrebot sakanera igotzeko lehenengo, eta Zeralgunera gero. Eta bertan, eguzkiak hartuko gaitu eskuzabal. Bueno, se acabó el chollo de la sombra. Aragoiko Pirinio aurrean gaude, penintsulako arroila jeitxieraren bihotzean. Hemen ikusten da Gorgas Negras arroilaren hasierara joateko bidea. Izatez 2 arroila egingo ditugu, Gorgas Negras izenekoa eta Barraseilekoa gero. Hortik gutxira Nasarri izeneko herri abandonatura iritsi gara. Oraindik etxe batzuetako horma sendoak ez dira erori. Hemendik aurrera beherantz joango gara Alkanadri ibaira alderantz eta bertako pinudietarantz. Alkanadri inguru osoko ibai nagusiena da. Estamos ya. Zuriguneetako batean ikusten dugu ibaiak ebakidura sakon eta estua egin duela. Guarako mendilerroa iparretik egora zeharkatzen duena. Sí, es un barranco bastante completo porque tenemos que nadar, caminar, saltar, montar cuerdas, pasar por sitios debajo de bloques, es completo. Horme, karroila gero eta meharragoa eginez, ez diote eguzkiari sartzen uzten, eta horregatik beraz hasierako zatia gerizpetan egiten da. Hemendik aurrera, uretako ibilbidea egin beharko dugu milaka ur jauzirekin, 100 kaputzu handi eta marmita soka luze bat, igarobide eskerga bat bezala. Ahora vamos a llegar al tramo que le da nombre a este barranco, que se llama Gorgas Negras, pues porque hay unas badinas que son muy profundas y al no entrar el sol se quedan muy oscuras y entonces se llama Barranco de Gorgas Negras. Comienzo espectacular, ¿eh? ¿Te fijaste en el tronco que había ahí atrás, en la badina? Cuando pasa el agua cabreada por aquí, no quiero ni pensar cómo irá. Alkanadrek urte osoan daramaura, baina ekaitzak direla eta bapatean urremaria nabarmen handitu da. Hori gertatzen denean lehen zati hau saguzulo bihurtzen da. Horregatik gomendagarria da udan egitea. Urremaria gehiegizkoa ez denean eta bero egiten duenean. Lehen jauzi handia topatu dugu 7 metrokoa. Rapela egiten ere jaitsi daitekeena. Ondoren arkaitza handi baten azpitik igaro gara eta berriz ere igeri egitera. Todo el ratico. Estos saltitos en marmita son un poco delicados, pero bueno, hay que apuntar bien. Arroila oso luzea da, autotik irteten garenetik eta bueltatzen garenera 12 ordu erresi izango dira. Hala ere jende askok egiten du, batez ere atzerritarrek. Ibaiak zulo handi bat zabaltzeaz gain, Guarako mendilerroa bitan banatu nahi balu bezala, 11 putzu eta osin handi sortu ditu. Borobilak eta bertan urak gainezka egiten du. Lapiko handia bailitzan. Parque acuático total, sí. Más que total es un parque acuático natural. Noiz behinka igaro behar da arroilako hormetan sartuta dauden arkaitza azpitik. Ahora estamos en el Pozo de Lañas y hemos hecho las gargantas y seguiremos para abajo hasta el sol. Aragoiko eskualde honetan bonzo hitzak harrizko bloke handia esan nahi du. Hemendik aintzinakoa bere bide bat jaisten da Nasarre herritik, gero beste alderantz igotzen dena. Berton pertsona asko ibili izan direnez beti, ibilbidearen igarobide askori euren izena eman diote. La piedra es muy característica aquí en este barranco y lo que tiene es que se gasta cuando va el río elevado de agua, de caudal. Y la deja con los cantos redondos. Momentu horma handien artean sartuta jarraitzen dugu, ura ondoan dugula beti.
Berriz ere topo egin dugu italiarren taldearekin. Este es el primer rappel, pero bueno, ya hemos saltado uno antes y nos saltaremos alguno más que nos encontremos por el camino. Más largo es uno que hay más adelante que tiene 12 metros. Horrek esan nahi du 30 metroko soka bat nahikoa izango dela Arroilako 3 jauzirik handienak jaisteko. Pera bezain jauzilari ona bazara, ez duzu horrelakorik beharko. Udan eguerdian eguzki arroilaren ondoraino sartzen da argitasuna eta berotasuna emanik. Aurrerago, urjauzirik handiena dago, 12 metrokoa. Txirriztra txikiak, urjauziak eta askotariko putzuak etengabe ageri dira arroila hauetako ondoan. Ibilbidearen punturen batean, muturreko aldaketa bat sumatu dugu urtemperaturan. Sí, tengo una mano en caliente y la otra en frío. ¿Y eso? Porque aquí hay surgencias, sale el agua de la roca y aquí el agua caliente viene desde arriba del propio río. Horrek erakusten digu lasterraterako garela Gorgas Negras arroilako zatirik politen eta luzeenetatik. Edonola ere oraindik zati asko geratzen dira urjauzi eta putzu handiekin eta bertan geure burua botatzeaz gain igeri egin behar da. Acabamos de salir del estrecho Tejero y nos dirigimos al estrecho Tella. Grafikoari begiratuz gero, zaintza izeneko gunean gaudela ikusiko dugu. Aurrerago Balage meharguneak ageri dira. Eta berriz ere arroila zabaltzen da Barrasil izeneko arroilaren zatian sartu baino lehen. Estamos en la entrada del Barrasil. Berriz ere bloke handiak topatu ditugu eta igeri egiteko putzuetako guneak. Baina oro har zati hau askoz arinago egiten da, tarte batean oinez joaten baikara. Izatez, jende askok Barrasil izeneko arroila zatia baino ez du egiten, baina guk badaramagu 8 ordu baino gehiago autotik irten ginenetik. Es duro, sí. Hay que estar un poquito entrenado para venir y saber un poquito de qué va esto del barranquismo. Azken zatian putzu handi batean igeri egin behar da tarte batean, justu Alkanadre ibaiak Maskuneko arroilarekin bat egiten duen tokian. Lainopeko zeru batean gure bidearen amaierara heltzen ari gara. ¡Ya hemos terminado el Gorgas! 10 ordu baino gehiago behar izan ditugu Gorgas Negras arroilaren 8 kilometroak jeisteko. Pedruelo Zubira heldu artea zuzen.